Frantziako kortean edo Bordeleko intelektualen artean edo beharbada Baiona edo Pauekoen artean ere. Bada gizon, nola erran, bikoitz bat, urrun murbil, barnean kanpoan. Erran dugun bezala, herriarekin, gaunekin. Hara, beti holako bikoiztasun hortan gelditu da Allande Oihenart eta gure gozamen ere. Allande Oihenarten poesiagintzan bi garai zehazten ahal ditugu, lehenik bere gaztarokoak, eta gaztaroko poesia horietan jadanik aipatu dugun notable laikoaren libertatea, frivolitatea nabaritzen da. Hor, olerki hainitz egiten ditu, asmatuzko edo egiazko bere maitaleer. Ez dakigu, eta berdin zaigu funtsean egiazkoak edo fantasmatuak diren. Eta beste zati bat badu, ezkondu eta gero, erdoiko joanak, gure seduzitzailea pixka bat, ildo zuzenean jarri zuela emaiten baitu. Ezkondu zen aski berant, jada, erdoiko joanak ere 40 urte zituen eta alarguna zen, aberats ukitua erran dudan bezala. Baina alarguna zen, beraz aukera on bat. Eta ordutik harat, bere poesiak, serioagoak eta mistikoagoak bilakatu ziren. Greziar edo latindar metaforak erabiltzen zituen, garai hartan egiten zen bezala. Eta bat batean bukatu ziren Margaritari zuzenduak, Beltzaranari, Ederrenari, Graxianari, Maiteari, eta halako poesia hori gero bat batean eta gelditu ziren. Gero izan zen azken garai bat biziki laburra bera alargundu zenean, Erdoiko Joana ere zendu baitzen, alargundu zenean berriz hasi zen gaztaroko joko poetikoen, berriz egiten. Baina ez ni segur olerki horiek, atxiki ditugunik. Hau da argia dabiltzanari, eta poesia hontan Oienak mintzo zaio, ez dakit, errealki edo bere gogoan, noka. Dena, no, gehienetan zuka ari da, eta hor gika ari da, ez dakit zergatik, agian haserre zen edo ez dakit zergatik. Gainik egunik ez dinaturik, irekin ez baniz argia, irekin ez baniz huts zeren behiz ere argia. Irekin aldiz, bederak aldiz, bazter lekutan baturik, nonbait banago, nun botzenago, ez erge gertaturik, gertaturik. Lagunen artin hel nadia, elheketan ertxokeria, ez nun jostatzen, ez nun mintzatzen, hi beti beti haut gogua. Nik dudan lana ezin errana, zer kuenta dudan higatik, pen isil eta maiz pentsaketa, egonak zihotzan nigatik, zihotzan nigatik. Kadran urratzak burdin haitz latzak, hunki eta buztan mehia, xuxen hara eguerditara, diadukan punta xeia. Ni hala hala tiraz bezala, Hik joz gerroz bihotziak, hiri korpitzez, beti edo hitzez, larrain maite lutzia, aite Lutzia. Dena errabe, festak gabe, dinat argia jitera, hire etxei dira, lekua geri da, jenten mintza errazidera. Beraz igarik egin jadanik, noiz nakidala dakida, Jinetan ura gordelekida, eta ihan batakida, ihan batakida. Gure ekitaldia finitzera eta gira, edo bukatzera eta gira. Baina bukatu baino lehen, nahi nuke argi egon dadin, zein modernoa zen bere antzinekotasunean Allande. Haren hondoa euskararen eta euskal jendartearen lekuko gisa ere hartzen ahal baitugu. Jostatu zen euskararekin, poesiak idaztean bereziki, atsotitzak biltzean. Hitz jokoak hainitz badira, Aritza zoragarria du, bereziki trinkoa erabiltzen duenean. Eta Pierre Paulek kantatu duen azken kantu bezala, orain, kasik desagertzera ari den toka-noka ere handizki erabiltzen du. Eta uste dut, leku hainitzetan galdua baldin bada, garai hartan, Xiberoan ere, toka-noka ari zirela jendeak, gizonak eta emazteak, beren artean. Eta hori guk Amikuzen atxiki dugu, toka-noka hori. Eta irakurtzen dugularik Allande Oyinarten poesia bat, hala, txunditzen gira, zuek diozuen bezala, txundituta bukatzen dugu. Hainitz gauza aurkitzen dira poesia hortan, bere idatzietan. Senditzen da gizon bat dela uhin hainitzen bihotzean, denak hartzen ditu, denak irensten ditu eta denak bereganatzen ditu. Halako putzu sakon eta ilun bat balitz bezala. Dena hartzen du eta dena berriz botatzen du, sorturik, berriturik eta jendearen eskura. Bai. Eta ez du idazten bereziki notableentzat edo nobleentzat edo apezentzat. Segur aski, bere plazerrik handiena izanen zen, herriak, edo herriko musikari batek, kantari batek, bere poesia bati, aire bat emaitea eta plazaz plaza ibilaraztea eta azkenean menderen buruan egilearen izena ere, antzia izatea eta hartzea belaunaldiz belaunaldi. Morala kristaua ez du sekulan erabiltzen, eta ez du erabiltzen, erran dudan bezala, sentimenduen bilatzeko. Ez da ere romantiko bat, ez da negarrez ari bere buruari. Bere burua ere hartzen du den bezala, eta bere baitatik ateratzen du, minduelarik erraiten du minduela, pozik delarik erraiten du pozik dela. Ez da egoiten nigarrez bere buruari, nola erran, bere buruari so,.